Jose Pablo Arriaga eta Garazi Etxaburu kandelak piztu eta iluntasunik handiena argitzeko gauza sentitu dira. Gau beltza, iluntasuna, ez baita kanpoko zerbait, bai baita barruko egoera ere. Adibidez, zerbaiten esperoan dagoenarena, dei bat noiz izango, berri on bat noiz iritsiko. Jose Pablo Arriaga, arratsaldeon eta ongi etorri, Kaixo, arratsaldeon. Nork piztu zuen kandelaren ideia? Bueno, ni biztu neban, ze bizipen pertsonal bat izen zen, eta hori da abia puntue kandela hori itxeko. Ze bizipen? Bueno, berez umetxo bat eukigen duen urtarrian, eta horri buruz da. Azken baten nik indotena da nire gertak, nize parzau jaten, hori nire erakutsi, eta erakutsi ez nire ze parzau jaten. Jente asko nire egoeran seguruenez barrin sentidu dau, eta izen zen desesperazio punto bat. Gauzi nahiko luzida kontatzeko eta gaina nahiko pertsonala, eta pizkatxo bat botako talako pintzelada batzuk ikusteko zei buruz dan. Zan, ordun aldixe, COVID-en garaixen, nahiko egoera, gogorra, azken baten gaixotasun moduna virusa, tosikue, lehiuak zabalik, dana zan oso gogorra, beldurra, keska, eta orduan nik ezin nintzen egon nire bikoteaz, eta bera bakarrik okiban umea. Eta orduan komunikazio falta gaitxik, nik banekixen umea jaiotzan neko gorra izen zala, eta orduan komunikazioa falta gaitxik, ni ez nekixen ze goretan zegoen ez nire bikotea, ez nire umea. Eta orduan, ordua pasa, nire bikotea positibo zauen COVID-az, ni ere positibo nengoen, orduan ezin urbildu ospitxalera, eta ni berez ezena pertsona religiozue, baina kandela ban naukan bertan, eta nire gogo guztixek eta gauzak ondo urtetako biztu ineban. Eta horregaitxik da, COVID-en garaixen, jente asko egon gozalako nire egoera antzerakuen, komunikazio falta gaitxik, orduan erabaki neban, gitxika obra hau ateratzea. Kandelak. Kandelak.